Arratzaldeon eta ongi etorri Txoriene sasoi honean saiora. Aste berri bat dugu aurretik eta errezeta pila bat, kontu pila bat eta Estelena indartzu. Tope. Gaione, aste bukara izan duzula indarrak hartzeko tamen, tope goteko beste. Aste buruk denak ez ditu berdin pasatzen ordea zigor. Ez luze junda. Bueno, gaur prestatuko dizudan errezetak dena betoko. Bere ezin behar nuen txerritxuleta batzuk holan pasatuta holan labean erretata hori, baina arlezek eskatu dit aldatzeko, ez. Oin bere bizitzan buelta bat eman behar diola, garbiek jaten hasi behar dela, eta prestatu behar duguna da azalore kurruzkaria, kurri saltza eta basmati arrozarekin. Benetan ideia ona dala, azalorea tentzen duzu eta ez. Azalorea era berezi batean prestatuko dugu eta oso goxo geratuko da. Nola ingo du, era berezi hau nola izango da. Azalorea hartuko du, beri hortan, azalore bat osorik, eta ingo duna xerra lodita mostu. Txerritxuleta izango Simon? Igual. Gutxi ora, Aizkorakin hasi zaiz, kanka. Gero, irinetik pasatu, arrautzatik, eta ogibirrindu daukago hemen. Ogibirrindu ondo ingo du. Berakatz lehorrarekin eta piperrautzarekin. Botaldi zuen nahi duzuen espezia. Horti pasatu, eta ero jarriko ditugu lako labeko erretilu batean. Labeko paperarekin. Olio txorrota bat eta labera. 55 minutuan. Tamainan arabera, fina olotze, mosten baduzue gutxiago, ero. Hor labanarekin gero jakiten da ondo dagoen ero ez. Eta hau labearin bitartean, saltza berezi bat ingo du, kurri saltza bat. Hortako ibiliko du kipula, azenaribak, berakatza, martorria nola ez. Gero hor dauka jengibre freskua baita, hori txiki da. Eta gero, botako diu, kurri tika masala pasta olako bat, olako kurrizi krema bat ero, erabili alduzue. Gero, mango txutneia, ero marmelada bat, edo zein, nahi baduzue olako pikuena ez, aran marmelada bat, aranana bota alduzue. Gozo puntu emateko. Gero, kurkuma pixka bat, eta irina loditzeko. Ura hor berotzen daukat, guztiko dugu, eta hori izango da saltza. Eta gero oinarrian jungo da ordan, saltza azpian, arroz basmati bat ingo dugu, legunean ingen duen zure, ez dauka inungo misterioik, arroz basmati bat ingo du, hori katillu baten, ni katillu gustatzen jarriko du, eta horre, etzan da, deskantzatzen gure xarra berezioak. Komentzen jo, zaito? Bai. Bueno. Txerritxuleta. Txerritxuletana, bromas, zirikatzeko, alezi, errezeta hau zan, horrela inbehar nuen. Eta ez dut esan gero, pipermin batzu gainetik. Ospinetako piperminak, horrek emango diolko bixi puntua. Errezeta hau honek indiara eramango gaitu, eta hango espezia guztiak hauan sartuko ditu momentu batean, ikusiko zuen. Ikusiko zuen jandakoan, Ganges ibaia, eta ikusiko duzue hango mendilerrok eta behiakan zelaian etzan da, eta bide bazterrean eta bide erdian bebai. Deskuidatzen baldin maza Ingalaterran gelituko zea, beste igabe. Zeba? Zeatik. Bota, bertxua. Botako it. Bota? Lehenengo, azaloreak intzat. Cauliflower! Horzuk bazen ukan, difraz bat oso ona, cauliflowerrak egin dagoa. Ez, txisteari beste baterako utziko dut. Bestela zueken nahi baldin baduzu, idatzi guzu Txoriene abildua itb.eusera, eta agian idatziko dugu baldin eta zenbat erronbo hartzeko gaizaten. Bai, adina, ze adin daukazuen, horre 18 urtetik orako entzako da txiste. Bueno, bai, lehenengo eta behin azalorean ingurun azaltzeko, egi esan kiratxa hundie botatzen do, kozinatzeko garaien, eta zigorrek baliabide ugari eman izan dizkigu, hori saieste aldea, lehenengo eta behin, beti aldarrikatzen duna da, labean itxa. Gaur ingo dun, sistema bera erabiliz. Baina, bada jendea edo bestelako mota edo truko batzuk erabiltzen ditunak, eta egi esan deigarrikin zaizkit eta hemen bildu dizkizuet. Beraz, berezienetik hasita edo izango litzateke niretzako bintatola iduritzu zaiten hau, eta hau, antza bada jendea koliflorra edo azalorea egosteko garaien, heltzean, urekin eta jarri, tapakin itxi eta tapan gainen jartzen duna ogikozkor bat, ozpinekin bustita. Antza ozpin horrek, hortiken ateratzen den lurrin nardagarri hori edo, bereganatzeko, eta beste batzu berriz, ogikozkorren horren ordez, algodoia ozpinekin bustita jartzeu. Hoinei bitxi nahintzai, baina, bada jendea egosketan esnea botatzen duna,
eta gero Hori bai, bada hori entzun jendea daukat. ere azaloreakin batera sagarra sartzen duna egosteko momentuan, eta bueno, antza horrek ere usai... Gozatu ingo du igual, ez? Ba ez dakit, o kamuflatu edo ez dakit. Ni gehiago izan da naiz beti limoi txantxa batzuk botatzekoa, egosteko garaien. Bai. Eta bueno, ba hortxe, baino bai, egia esan... A ber, bizilagunak enteratuko die azalorea jamar duzula. Egosten baduzu etxean azalorea, bai ero bai bizilagunak enteratuko die azalorea jamar duzula. Edo etxekoak, etxera etorri eta, bueno, zer gaur... Bitu, gure etxean, bikotea nahi zuen, etxean obra egin duen, sartu ginenean, da berak esaten bera nahi zuen, ez da gizu, salda eta sukaldea eta gana irekia eta holand, ez da gizer da. Hani esan nion, bale. Eta azalorea prestatzen duen, ez bai, baina hor estraktore hon jarrita, bale, oso ondo, holako aire zurgatzaile hon jarriko. Oiek, ona bada, zaratatara behar du nahi eta ez zurgatzeko. Eta ero telebista ikusten egongo zarete, eta orduen zaratak eta azkenean bako zareko, kristalesko batia, eta kanpora. Oi da, pentsatzea. Baina usaina egia da, nik, ze gaina, guri obra ditziguna esaten, zuek etxean sukaldean asko eritzen zarete, eta nik, bai, gure etxean kozinatu egiten da, benetan. Ez gara erostekoa jana berotu eta janez, gure etxean kozinatu egiten da. Eta bera esan, nire proposamena atea, iztea zan. Eta egia da, gero daukaulako kristalesko ate bat, eta oso argitsua da dana, baina itzingen. Nik guztot, iztea hobetu da. Piper rautza, gero berakatz lehorra, o baratxuri lehorra, katza, eta listo. Ogi birrindutik, pasatuko ditugu gure azalore xerrak, eta hemen bota aldizke zuen, nahi dituzuen, espezia. Gaur egun egia modan du deolako etxeak, ez? Eta nik badauka lagun batek obra egin zuena, eta berai berdina gertatzen zaio oin, usaia izaten duela, telebista ikusten daudenean, ari dira jaten, txerri belarrik. Bueno, agian hori izango da, zauden tokian arabera, edo adibidez, etxean, zigorren aukera da. Eta bestela adibidez, Azpeitiko azokan, ireki daun puntu badao, elikagunea. Bertan Euskal Herriko elikagai guztik topatzen dien, toki xarmangarri hau duzue ikusgai. Lehen sektorea indartzea helburu nagusi duen proiektua ezagutzera etorri gara elikagunera. Azpeitia zentro bezala hartuta 150 kilometroren bueltan ekoizten diren elikagaiak bertan biltzen dituztela eta gure harreta piztu dute. Horretarako Xabi Izagirrek hartuko digu zer kontatu ugari duela eta. Xabi Izagirre, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon bai. Zer moduz? Ondo. Fresko zamar, ez? Fresko, bai. Lanerako giroa. Behotu merkatu pixkat. Bueno, elikagunea ezagutzeko gogotsu gen dela eta hemen gaude, baina zer da elikagunea zehazki? Vale. Guk elikagunea definitzen dugu Euskal Herriko elikagien topagune bat bezala. Azkenien bere helburua bertako produktuen sustapena, eta aldi berein, bertako lehen sektore hori indartu nahi du, ezta? Eta, zentzu kooperatibo batetik egiten du lan, Azpeitik Azoka plazan dago kokatuta, eta, pixkat honen jatorri bezala da, herrien bertan sortu zen partartze prozesu bat, Azoka plaza bea nora herritzen nahi ziela, eta pixkat, utxune batzuk betetzea datorrez, azkenien Azoka plazan daude azoka egun konkretu batzuk, eta nahi zitzaiona eman, iraunkortasun bat bertako produktuek eskuragarri eukitzeko, ezta? Orduan, pixkat, utxune hori ere betetzea dator, elikagunea bea, ez? Horrekin, ia egunero zaudete hemen? Bai, astelehenetik larun batera egunero gau irikita elikagunea, ez da arratsalde. Bai, azkenin denda saltoki bat bezala, ez? Bertan, elikagunea osatzen duzuenak, zarete, bazkideak? Bai, hori da. Bai, azkenin elikagunea bea espazio bezala udalana da, eta udalak eleak eta publiko aterazun bere garaian, eta hortutik, hasiratik, hartxara kooperatibak kudeatzen du. Barrua ezagutzeko gogoz nago, zakit. Bai, ibialditxo bat. Bai, hori da. Venga. Guazen. Proiektu oso polita elikaguneko, bere sorreran, sortu zenean ezagutu nuen, da oso polita. Bai. Ea. Bai, noski. Aurreratzen ju naiz, gure xarra batzu ja pasaitut, orduan da, prozedura.
irinetik pasa, gero arrautzatik, eta gero ogibirrindutik, eta holako, esan dakoa, labeko paper gainean ero jarri, eta gero olio txorrota da honba botako dio gainetik, eta labera daukagu 180 gradutan. Eta esan dakoa, hauek tamaina hontan nik uste dut, 40 minutu inguru, ero beharko dutela. Eta hau, ni berriro rebindikatu dut, labean azalorea bikain geratzen dela, eta gaina usaila gutxio. Bueno, lagun batek daukana da, labean, are dauka, ez dauka tiro, haizeak ero, kanporatza ez dauzka, etxe barruan geratzen die. Aiba. Bai, ez dauka, berez filtro berezi batzu dauzka, eta... Irteera esan nahi zen nuke? Irteera hori da haizeana, eta sukalde azpitik ateatzen zaio, haize hori, eta garbitu eta, baina, bueno, esaten du, azalorea egiten duenean... Bueno. Ez duela gehiagi filtratzen. Horren besteko kapaz ez daite aukerarik, ez duela ematen. Bueno, haik ez die betirako izaten, ez? Labeak eta egun ematen aldatuko du, edo, bueno, ez ozer? Bai, bueno, behitu, hor, inalda ikerketa bat, ez? Zein da, sukaldeko gailuetatik gehien irauten dutenetakoak? Bueno. Nik uste dut, azkenean, labea bakoizatik izaten den asko irauten dutena? Erabilera be gutxio izango duelako, nik uste. Ez? Igual oain esatean noan hau oso atrebentzia handikoa da, baina gaur egun nik uste gauz guzti daudela programatuta gehienez 7 urte, bueno, garantin arabera, ez? Olako berme horren arabera edo aguantatzeko, beste gabe, hor txutziko dugu. Bai, baina labe bat, azkenean, urtea baino nik uste dut izango da erabilerak, ez? Ez da, esate bat. 6.000 erabilera, ez da. Ba, 6.000 ez da. Hori zuten da adibidez mugikorrekin. Mugikorren bateriak hainbeste kargarako edo daola programatuta. Orduan, bueno, hori urda hunditan sartze izangoa, eta guazen gu gurera, sukaldera, eta gaurko bigarren protagonistetako bat gure txerritxuletan ordezko honen ondoren, kurria da. Eta zigorrek esan digunez, bueno, kurriarekin zuzenean indiarantzgoaz, baina... Bai eta ez. Bai. Bai eta ez, eren eta, bueno, guk ezautzen dugun kurria europartu edaola esan diteke. Azken finean 12 osagaietaz edo, osagai, espeziataz osatzen da, edo gehien erabilina behintzat hori da, baina Indian egia esan asko daude, espezia nahasketa asko daude, eta bakoitzak bere izena du. Orduan... Eta kurri bakoitza... Bere aita duka, zehor esaten dute, sukaldari bakoitza bere kurri nahasketa ezberdin izaten. Espezia nahasketa, gauza da... Kurri azkena hori da, ez? Gauza da, ingelesak India kolonizatu edo antzeudenean, beraien bizitza errezte aldea edo burua ez hauste aldea, denari kurri deitu. Espezia nahasketa, kurri, listo. Orduan hortiken etorri da izan genezake kultura hori, ez? Kurria guretzako dela, edo zein, edo dena bat balitz bezala, baina ez. Espezia nahasketa bakoitza bere izena dauke, bere jatorri, eta bakoitzari bere izena eman beharko litzaioke, baina nik uste gure hori handiegi gelditzen zaigula, zapata handiegiak. Bai, baina horre esate dute, bakoitza, sukaldari bakoitzak, bere kurri nahasketa berezi daukala. Horregatik. Azkenean kurria hori da, ez da espezia, baizik, eta hainbat espezietako nahasketa. Eta hor uste aukera dudela, ez da kerida, zenbat. Bale, olio txorrota daun bat, eta hau, labera doa, 40 minutu sartuko dizkio horrena. Gero, laban batekin ikusiko du, eta hemen normalen zurtoinan aldea izaten dago horrena, hor sartu, eta ikusiko du nola dagoen. Gero kurrik ere hemen gure inguru hontan badauke fama, eta fama hori bada sukaldeko edozin jaki gozatzeaz edo lurrintzeaz aparte, olako digestio aparatuntzako edo oso mesedegarria dela. Eta hor ere bai esaten da, ahoko kiratxe edo atxotz horrentzako ere oso ona dela. Bai, hori esaten da, baina, bueno, hor izaten die ahoa garbitzeko lako enjuage edo deitzen zaioan, hola irakuzketa esaten zaioan, enjuagarda irakuzketa. Bueno, hortarako erabiltzen dien olio esentzialak edo kurrin aurkitzen diela eta hori esan izan da, baina beste batzuk diote, bueno, nola horrek areagotu ingo lizuk, ez nahiko pikantea da, ez? Orduan zenbat eta jaki pikanteagoak, hori kanpora ateratzen, gehiago edo landuko luke, edo gehiago areagotuko luke. Orduan, guk hemen bakoitzari bere jarri nahi diogun hortan, bereziri nahi nituzke alitosia eta atxatxarra ez diela berdin, bai? Zu bakizu bere izten? Alitosia ez da beti dauka jendeak...
Bai, horti dator. Zagutxu, ez? Halitosia izaten da azken finean, olako ahoko bakteriak eta botatzen duen olako usain kiratxa edo nargargarri hori edo hortz eta gintartetan gelditzen dien olako janari puixkek. Oso garrantzitsue da, oik kentzea. Eta beste gauza bada, edozein elikagai janda gero gelditzen den olako teju hori, adibidez baratxuri. Baratxurian da, 24 orduz hortxe amakizu bueltaka. Sí. Bai, uxe, berakatza. Hauek bi atal erabiliko ditu bakarrik. Saltza egiten jarri behar du. Saltzak eramango du kipula bat, txiki inda, bi azenario, berakatza atal pare bat. Baratxuri atal pare bat. Txoin. Gero, jengibrea pixka zurituko dugu, eta hau ere txiki ingo, eta martorrian, erabiliko saltzarako zurtoiak, eta ero azkenean bukaeran ostoak eta botako izkio gainetik. Orduan, hauek, txiki eta oliba pixkatekin, erregozten jarriko ditu. Bale, ados, bai. Baratxurie esan liteke olako ahoko kiraz txarra eragiten duen lehenengo postun da, rankinen lehenengo postun da, ez da hori baino, txarragorik utziko digun bestelako jakiri. Bigarren postun, tipule da, Eta bi hauek, hori esan dako, 24 orduz edo, bertan mantentzeko gai die. Baina, zein elikagai gehiagok edo eragin dezagukete olako txar hori, gaztak. Entzun duzu ezer, oin bertan momentu batean Euskal Sukaldaritzaren oinarriaren 3 zutabe jata ostikaz bota ditu. Kipula, berakatza eta gazta, izorrai. Izorrai ez, zu etzen den ohartuta gazta jatezunen pixkat esan zula. Zoriontzu naizela. Ai, pixkat, zehorrik nabaritzezulakotan, eta ondokoa jaz esanik, ez? Bueno, ondoko enbiditan egoten da, beti pusketa bat esatizu, bosteuko aldia zoni ere pusketa. Hori da, empatizatze aldea, zegaineko nesan, honen ondoan gero nin behar da. Orduan zer, gaztik ez da jan behar? Gaztik ez dela jan behar da, zerk eragiten duen, olako, hauko kiratxori gehien, ez? Olako rankin baten baratxuri dau, gero dau tipule eta gero dau gazta. Eta gazta zergatik, bertan olako mian dauzkegun bakteriak esnean elikatzei esnean olako proteinaz edo, eta gero gliserik eta bakoitza zer dakar ondoren. Digestioa, fermentazio bat. Fermentazio bat, hoixe da, ez azken pinen. Laugarren postun dao olako potoko egaluzea, atuna, enlatatutakoa edo. Horrek ere kiraz txarra eragiten dozuk, atun lata bat edo poto bat iriketzizunen batzutan usain sendoa botatzeo, bai edo bai. Bai, baina. Horrek egoan eragiten du. Eta gero dau kafea. Kafeak egi esan. Hola ez behiratu begizabali. Ja, bukatu gota. Jaiune! Justo nik hortaz elikatzen ez, gaur botan zuzunak. Oixe, batzetik ustezo metro terdira naula. Bikote, zuzulu erra duzke, Broma da, ez. Zerrenda badau, guazen serioi hartza. Zerrenda badau eta benetan eragiten duen olako elikagai hauek daude. Eta kafea ere bai, ez? Kafea hartzen duen bakoitzen egia esan, usai hori sendotzen zaigu, eta zergaitik badauke, azken finen, hidratazio hori, ikendulako saiestu edo lehortze alde amaten dulako, eta lehortze hortan zer daude, bakteriak ikendie edatu. Hori nire alaba gero holan esnatutan koizean saldu iten duenik, eta hauei gero esnatzen juten naiz, da hori aldamenean jarri eta musitxu batero jarri da. Aita kafe hartu zuta. Hoxe ikusten. Baina txarra ez da, kafea da. Nik ez dut esan txarra denik, favorez, esan alde nik momentu baten txarra denik. Fuertea. Baino, kafe hartzen denen adituk aholkatzen du hidratazio hori berreskuratzeko baso bat urredatea, edaluntzitxo bat urredatea, urrengoan seme alabari musu ematea zazenen, uredan eta... Eta guztoi hagoan geratzen zaiguna eta hori kendu? Guztoakin batera ere gelditzen da hortzak gero eta hori guak egiten diela, kafeakin, Baina, zeitun utzia zu pixa saboreatzen, zeitun hortzak garbitzen ez, jongo? Sos, makuia. Ati nahi zona. Hau. Kipula txiki da, lehenengo, usai txarra iten duena, hemen bat, bitu baina, gaur aipatu dituenetetik, bi hemen, momentu batean. Eta kafe aurrez hartu du? Hori da, kafe aurrez hartu dugu, ze falta zaigo, gero postrerako gazta, gaur. Gazta badakizu, gazta sail aukera nun da hon? Non? Elikagunean. Baita? Baita, gaina bertakoa. Iepa da.
Xabi, esan liteke hau denda bat baino gehiago ere badela, ez? Baino zergatik? Bai, bueno, azkenien elikagunea sortzen danin nahi du eragile bat izati, ez? Herri mailan behintzat, eta zentzu horrekin jaiotzen da. Esan dugunez, helburu sozial horiek dauzka, eta zentzu hortan ere, ekimen desberdin egiten dira, ez? Bai, sentsibilizazio, formazio aldetiken, eta pixka da horrek borobiltzen du, ez? Proiektua bea, ez? Horretik izaten dugu, saltoki bat bakarrik ez dela, ez? Eta bertako eta inguruko bai eragileekin eta bai ekoizleekin duzuen harremana nolakoa da? Hasieratik saiatu geana hori, badiz bat herriko eragileekin elkarlanean gauzak antolatzen, ez? Bai formazio aldetiken, bai ikastaro aldetiken, edo bai hemen Azoka plazan erabiltzen diren produktu bai herri bazkaitako, edo olako gauzetan ere, gauzetan laguntzen, ez? Eta ekimenak pandemia historia honekin egunerokotasune saltoki bertan egon dela, eta hortik aparte zenbait gauza ez dira egin. Baina, esan bada oinarri bat, ez, hola? Herriko eragileekin elkarlanien gauzak antolatzea. Eta nola uztartzen duzue Azoka eta denda? Ondo, esan hasieran bazan nola kezka nagusi bat bezala, ez? Porque azkenien espazio bea haizea elkarbanatzen nola, eta geuk ezkenekin nola, benetan nola hartuko gintuzten. Eta esan, ondo, inertzia positiboek sortu dira, eta azkenien osagarritu egiten da. Eta hori da azkenien atearen konklusio positibo ona, azkenien ona datorren batek gero Azokan erosi aldulako, eta Azokan erosten duen batek ere bere erosketa osatzea daukelako elikagunea bertan, ez? Eta filosofia guzti hau hasieratik zenekiten hau hornela izango da, edo, oinarri hau izango du? Bai, azkenin hor definitu dana hori, ez marra gorriak oso ondo zehaztu dira, elikagaien jatorri dagokionez, eta nik uste proiektu ere zentzua ematen dion gauza bat dela, ez? Kasik nahiko experimental bezala hasi izan, porque geuk ere pixke badenituen kezkatzu errentagarritasun aldetiken ea posible izan, bertako elikaiekin bakarrien lan egitea. Eta, denbora honetan bintzat erakutsi du bintzat posible dela, ez? Eta nik uste dut, azkenin zentzu bat ematen diola, eragin nahi dugun esparru horiei. Eta eragile bai, eta ez hori bakarrik aurrendariak ere esan diteke. Horren lekuko bertan prestatzen dituzten janariak eta txefa, ustez bera dela, ez da? Bueno, jarraian ezagutuko dugu hau. 0 kilometro horrez. Bai, baina alarizuk ezagutzen zen hona horrez, ezta? Ni bai. Eta holako proiektuak gero eta gehiago, herri guztietan egon beharko zen. Nik uste dut interesgarria da, azkenean, ez bere inguruantzako eta jente gaztea animatzeko lehen sektorera sartzen. Hori da. Ze bestela, jai. Jai izaten dugu, hemen behin baino, eskara aspertzen esaten, zenarioak eta mosteko orduan, beti oinarri batei, garrantzitsua oinarri bat eitea, eta behin oinarri egin daukagunean, honek ez du dantzare egiten, eta ero, xerra eta moztu, eta xerra bakoitza makiltxotan, eta ero, fin. Hor dauzkau kipula, eta berakatza erregozten, baratxuria, eta gero, azenario otako biot, jengibre pusiet, 3 zentimetro, zebat izango da. Txak. Jengibera pikantea. Jengibera ez alda zerrenda hortan jaione. Ez bereziki gaina gehiago jengibra ere, bai, baina, besterik gabe, kurria ez da espezia nasketa bat bakarrik, ingelesentzako dena orokorren hartzen duen espezia nasketa hori bakarrik, abizena ere bada, ez dakitzuk ezagutzen duzun kurri abizeneko norbait. Hor, Brian Curry. Kurri da o kurrin? Kurri, saskibaleko kalaria. Hori da, hemen egon zan epake prozesuan da hori. Eta, honek oiarrek gure lehen lorezainak zeukan txerri bat, Brian Currink. Kurrink, horrati kurrin bai, kurri bai. Bai, abizen bada eta oso edatu eda ona batipat garai hontan edo, esango dut, estatu batu inguru hortan edo jende gehien dao, kurri abizenekoa, baino jatorriz Ingalaterra,
Eskozia eta Irlandatik dator. Eta, bueno, ez bereziki espeziarengatik, baizik eta bertako inguruengatik. Lehenengo eta behin esaten da olako izarako edo toki bat zela, gero laku baten izena, bueno, baintzat hortik, ez? Gauza da, zuek zuen abizenaren jatorria zein den badakizue, arakatu duzue, bilatu duzue, badu sukaldaritzako jakiren batekin loturarik? Nire, bai. Iturriarengatik? Ura? Ura? Iturrieta. Iturri asko dauden tokia. Bai, baina iturrik ure bakarrik ez du ematen, Bitu ardotxo txuri ere ematez, bitu maritxu joaten zen iturri hue. Nire semea beste berzioa dauka, agian ez bai? Ez. Maritxu norazo da zeder galantori, ipurdira Bartolo, nahi baduzu eturri. Ipurdian zer dago, puskartxo goxua, hori da, gure semiaren berzio. Bai, holan kantatzen dut, holan esaten diot, horrekin gatu, eta egun ematen hasiko dira. Maritxu norazoaz, da zure berzioekin bukatuko. En fin, ginger. Spice ginger. Ja, ardo txurik ez da egoten. Ura. Bai. Ura. Baina, bueno, esan dakoa, zuen abizenaren inguruko zeozer arakatu baldin baduzue, eta are eta gehiago sukaldaritzarekin olako harremani baldin badu, idatzi guzue txorienea bildua eitb.eusera, eta, bueno, helarazi guzue. Eta bestela, ez dakik gero, abizenak izaten da ez, eskelatan, zenbat jendek dauken eskelak behiratzeko itxure, eta abizan artetik, ez, olako loturak edo konjeturak, bai, hau alako tokitakoa eta haren zea izango eta haren aidea o semea o ala. Nela un batek esaten zan die, honek eskela die egunkaritako egi bakarrak. Bueno, hori esategu ez, baina bueno. Bueno, egia dan bitartean, ze horre onda batean bat inoiz, albisten bat hartuta bere eskela jarritako jendea. Bueno, txantxa gisa edo. Txantxa gisa, bai, haze txantxa, hori esan bat nizu. Haze txantxa, baina, bueno, ez egia da gaur egun eskelan mundu edo kultura hori ere aldaketa txiki bat ematen ari dela, ze bai, alde batetik hurbileko pertsonaren heriotza adierazteko edo zabaltzeko edo helarazteko sistema bat izan daiteke, baina, bueno, beste alde batetik ere bai, pertsona hori omentzeko olerkitxo bat, bertso bat jarrita, edo eskerrona adieraziz, baina esan bezala aldaketa hortan gehien ematen ari dena da olako askatasun bat hartzen ari garela, ez? Norberaren nahiak adierazteko. Eta adibidez, hau da oain gutxi hemen Galizian, hemen auzoan, esan liteke, Galizian 103 urtetako emakume honen eskela honela adierazten zula, eta hau ikusita esandakoari zor diola, ez? Egia zor diola. Emakume honena. Urte hauetan kezkatu ez den familia ez hartu lanik etortzen. Urte hauetan nitaz ez dena kezkatu ez den familia ez etorri. Ordu, nire naia hori baldin bada eta benetan mine baldin badauket, esaten dena, hau da azken finen norberaren nahi hori ez, edo nahi pertsonaloik edo adierazteko sistemari esan genezake azkenekotako edo. Hortan jarri behar da. Hartuta, nire egunean, nire egun hontan, hartuta moskort eran trago batzuk eran itzazue, ero parranda hon babota, o bazkaltzen batu zaitezte danak, eta olako jendia bada. Bai, edo bestela, familiarteko horrek hildenaren izenean, ez, edo adibidez, hau ikusi da sarean. Inoiz ez bazintu popatik hartzera bidali, maite zintuen seinale, ez? Si nunca te mando a tomar por... es que no te quería. Jone, mesedes. Hola da, itzezitz. Edo bestela, beste hau ere bai, alargunak bere arimaren alde, otoiz bat eskatzen du, bere seme alabek paso egiten dute. Amen. Eta oso nada, ni hauetakoa naiz. Honetakoa. Zein da. Manolo, ez itxaron esna. Iritsiko gara pixkanaka, zuzura irera. Bai, Bai, haure agertu da. Horrek zesan nahi do ez? Bueno, ni hemen bizitzen galdituko naiz, iritsiko naiz alako baten, zuzura irera. Txaun nazazu, baina lasai, Egunen baten jongo nez da. Oso ondo, imaginazio baduka jenteak, Bueno, edo askatasuna. Eta holako, politia dala, jarri. Batzuk esan, holako gauzakin, bueno, guk orain, basmati arroza jarriko du martxan. Hau induguna da, legunean moduan garbitu ondo, gero pixkate horre beratzen ukindu eta azkarra alde daiteko, gero iragazi, eta hemen daude gutxi gora bera 300 gramo arroza, eta 350 botako diogu ura.
ingo duna, tapa jarri, gatza bertara bebai bota, eta gero, behin, egosi zaigunean, aterako dugu, eta hemen dauzkagu kardamon hasi batzuk, eta piper beltzasi batzuk, hauek sartei batean, olio gabe zer, pixka txigortuko ditugu, eta hor bertan arroza egosita, atera, 3-4 buelta eman, lima sal pixka bat gainetik, eta hau izango da, bueno, lagungarri, perfektua, gure gaurko, errezeta honta. Bikain. Txak. Bueno, urrotzetik, Agizu, urrotzetik hasita. Eta tapakin. Eta tapakin, bai. Eta tapa ez du galtzatuko, ezertako azkenean lurrunetan egosiko zaigulako. Egurra. Listo. Irakiten hasten danean, 15 minutu, 12, hortik gutxo. Listo? Beira, zuk pentsatu aldezu zure eskela edo nola idatziko zenuken? Eskela... Ez. Eta hola esaten dena biziazken nahirik edo badadezu? Bai, nire errautzak mugarra mendian botatzen. Hori, 10.000 aldiz esan duzu, baina gero arazen joango azigor. Denantan pentsatu behar da. Ola, zuzen, Ni ara bintzaten ez joango, Zure gauza, lasai egiten bozu berolo, ez da izu inungo buruko minik emango horrek, lasai. Bale. Nire zoze pentsatzen hasi behar naiz, hor bai omen da asteroiden bat, eta guain 18 urte edo atzeman zuen, orbitan edo pasatzen dela, eta esan zuen, 2029 urten lurrarekin talkaiteko probabilitate batzuk batzu dela. Gero esan zuen probabilitate pixkat gutxitu intziela, eta 2026 urtean izango zen. Guain esan du 2078, bagoaz aurrera, baino alakon baten esan dakoa, dan batekoa iteko arriskuk badaudela. Orduan, zehoze pentsatzen hasi beharko, gea? 2078 baino lehena. Bai, edo eskelan, edo esan dakoa, azken nahi hoietan, edo erentziak nola, ondarea nola utzi, nola... Zehoze pentsatzen hasi beharko gea, zer? 2078 baino denboriako, Mari Ezkurrena. Mari Ezkurrena 40 urte. 40 urte gelditzeie. Horratik, 40 urteaz? 40 urtetan gauza asko pasa itezke. Eta aina, baina, ona eroti berba meteoritoa, berdin, zaigu zer idatzi o zer jarri ero, ez? Baino, bada espada, igual denak ez hori Armagedon da, Armagedon. Bale. Armagedonari izaten da, mundun amaiera, nola irudikatzen den. Eta hor mundun amaiera, esan? Martorria, oinarrik ero bustanak, ero tronkotxak, ero... Enborra. Armagedonan zer? Hori, azken finen, hor mundun amaiera noiz izango den edo beti izan da, ez? Eta batzuk esatezun, 2012 urtea izango da, baina hor... 2000 urtea izan behar zan. Hori ere bai, eta bueno, askotan izan behartzu, baina hor, igarle bat bada, olako data zehatz bat emantzuna, eta da, banga, hau eskotan esan izan du. Eta honek ere bai esan zuen, 2001 urten lurrak, lurraren atzekaldea argiztatuta, olako eguzki artifizial baten bidez argiztatuta egongo zela. Bueno, bidean ga. Eta hori? Bidean ga, zeren eta, Txinan eguzki artifiziala edo, bai, asmatu du eta jarri duen martxan, noain dela berriki. Baina, imaginatzen baldin baduzu, olako bola bat, suzko bola bat aireratu duela, ez. Zer da? Baina berez da, hola lurren egonkor da olako erreaktore nuklear bat, eta erreaktore nuklear honen eginkizune edo xedea da amaigabeko energia garbia ekoiztea. Ordun, 80 urtetxo gelditzen zaizkigu gutxixo, 78 bat urte, bankak olako iragarritako bigarren astro edo esan genezake eguzki horren iritsierarako, eta hori gauzatzen baldin bada, ez genuke gaurik izango. Zer dakar horrek? Egia da. Bueno, horri paraldeko herriak oituta daude, udan ez dute gaurik izaten. Gau pasa, gutxio, akabo, gau pasa, desastre, total. Sukaldeari behi da edo, gure elikadurari behi da, solanazioak bukatuko liek, eta solanazioak daukien ospetxarrakin tomatek, piperrak, guzti hauek, kitxo. Hori alde batetik, parrandaik ez. Pandemia berri bat baleo, bueno, toka edikadaik ez litzeke ongo. Zer gehiago? Ea, hemen, saltokia hondiko eta laburduz irikita ongo lieke. Talonos. Ez dakit. Hor persiana berezik eta ona, persiana berezik ditugu. Negozio hor txongoa. Bueno, negozio ez zait, errez eta hontan bai dagoela negozioa. Espeziako emotako ezkio, hemen txundei pixka, mango txundeia, kurkuma koiaraka da bat, eta tika masala pasta, ero, bueno,
kurri pasta bada azkenean, Ez paukazu olako pasta bitako bat, erabili aldute kurri hautza. Kurri hautzakin berdin, Nahaztuko ditugu ben, osagai hauek, 2 buelta, irina pixkat, irina zertako gorputza emateko gure saltza honi. Irin pixka botako diu, eta ja hemen usaia jaione, erra daukau. Bueno, irina, koiarakada gutxiko gara, koiarakada handi bat izango dio, 20 gramo erolakoen bat. Eta hemen garrantzitsua da, irina ondo disolbatzea. Eta hau bustiko dugu urarekin. Litro bat ur. Eta ja, gure saltza, irakiten izan da gero, martxan izango genuke. Bexamelan antzekoa. Bueno, Arinago, baina bexamel bat. A ber, saltza guztiak, rux bat da, saltza guztiak loditu irinkoia da. Nik denei saltza espainola, edozein saltza ere beltzekotan, beti irinkoiak da botatzen dira, eta horrek gorputza ematen dio. Denei. Eta hain, uraekin busti, eta hoxea, ordu erdi irakiten utzi. Bueno, Xabier, hau izango litzateke elikaguneko espazio irekia, ez da gaina azukari begira. Bai, hoi da. Bai, sukaldia azkenin azoka plaza irekita dago, eta txukun ibili behar hemen. Eta bertan prestatzen dituzue eguneroko jakiak, eta bueno, bertan sukaldari gaina zuzea. Bai, hoi da. Menuari dagokionez, atonketa zure esku dago, nola aldatzen duzu? Bai, azkenien oso aldakorra da. Garaien daun produktuen arabera, egunetik egunera aldatzen juten gara, 4-5 aukera asketzitu normalin. Esango dugu jardun nagusile, sukaldiena dela plater prestatu egitea, ez? Gero jendiek, erosita etxea eman eta berotu eta jateko formatu hortan. Naiz eta gero, sukaldiek ematen digula beste gauza batzuk egiteko aukera, bai dastaketak diela, o produktuen aurkezpenak, eta ja hortako erabiltzen dugu gehiago, barra moduko hau, egunerokotasunen atzeko sukalde hau erabiltzen den bezala, eta bai, hemendik burutu izan ditu, bai sukalde ikastaruek eta golako kontuek, bai. Sukaldaritza ikastaroak, show cookinak ere bai, kasu hortan zuze hori zea aurkezten duna? Bai, normalin izaten ez, bai. Eta jarraitzen duzu ekimen horrekin? Hoi da, bai, egiak nolako gauzak, gauza puntualak direla, ez dela egunerokotasunien egiten dituen gauzak, baino egia esan ikastaro aldetik eta beti izan dugu jendie galdezka eta bada horrola nahi bat edo. Eta egia esan, pandemia kontuen egin, gauza hauek pixkat atzea jundie, baina nahi dugu berriz berartu gauzak eta bada olako interesa eta bada olako gauza politia egiteko baita. Hori da, eta gaina bertakoakin, hortxen 0 metrotara duzuenakin eskura. Ni sukaldari bezala esan lujoa da, azkenin zerbait faltan denda junda gauzak hartu eta hori, ni uste, jende gutxik izango olako aukera, Bueno, txori txiki batek esan digu, hau inauguratu zen egunean, zigorre mentzela zurekin, eta biak aritu zinetela, eskuz esku, zer kozinatzen. Bai. Ez dakik gogoan izango duzun, zer kozinatu zenuten, baina tira. Nezgo, ez dakit egizan. Nik uste ziala pintxo batzuk, edo gero luntxa hontzan da, hortako zerbait, naiz batzen zertan. Urrengo batean berriz ere agian, zigorretorriko da, edo lagunen bat behar baldin baduzu hemen aritzeko, badakizu. Eta bestela zuek badakizue, elikagunean. Oso da. Badakit, lotxagabexa marra dela, norbera bere burue hola gonbidatza, baina gustatuko litzaieken hor show cooking batera joan eta Azpeitiarren aurren elikagunekin batea olako fusio edo olako lan elkarketa bat, eta erabiliko zenun, kipula, berakatza, gazta, kafea, jengibrea, eta jengibreakin indako, jengibrea bukaeran garbitzen. Baina, bertakoakin. Sukaldea, ona da, oso sukalde ona dukate. Eta dendatxoa. Ze produktua. Produktu horiekin zerbaituko xua prestatzi ez da zaila. Arresa. Bueno, gure errezeta, labekoai, 5 minutu besteik ez zaizkiko falta. Arroza, egin daukago eta itzalduta, Eta saltza, gero bukare arte, hemen eukingo du, gatz puntuan da jarri dugu ondo, gatzaz eta ondo dola, eta hemen bakarri falta zeiguna da, momentu batean, piperminak eta mostu gero gainetik botako izkiogula, batzuk? Bai. 0.
Taka, jazta. Eta salteatzea arroza. Honekin espeziekin, kardamomoekin, piperbeltzakin. Oso ondo geratzen da, kumino hasi batzukin. Kumino hasiak ere bai, arroza ematen dio olako ikutu berezi bat. Eta, arroza jateko beste modu bat. Oso goxua da. Ni berez, basmatiak ez dauka ezer. Zuk ondu aldozu nahi duzu moduan gero. Eta kasu honetan errezeta hau zure bideietatik ekarritako olako uzta bada edo... Hau da, liburu ezberdinetatik hartutako pupurri bat. Amigo. Pupurri hartu hemen hau pixkat, hau aldatu, besteak kendu, txerri txuletak kendu, azalorea sartu, eta... Hau izango litzateke olako sukaldaritzako kurria, ez espeziena, baizik eta errezeta ugarirena, ez? Pupurria. Gaur egun da, esaten lagunak esaten duen, ia dena asmatuta dago. Ia dena asmatuta dago. Zeo zer egongo da asmatzeke goaindik, Eta gaina, ze... Eguzki artifizial ere asmatuta baldin badago, pentsa. Pentsa. Lehen prototipoa esan deuna, lurrari txatxita dago eta esan dakoa energia sortzeko da bertan. Gero ja zer izango den argitze hori, lurraren bi aldeak erabat argituta dute hori. Ze behar. Ze behar. Baina pertsianana gustatu zait, hor negozioa dago. Eta pertsiano batzu ze garrantzitsua dien etxe baten, ni egia esan, nire bikotia pertsianak zabal-zabali baduka loi berdin du. Nik argi printza bat ikusten badut, ja begila de, bum! Nik behar ditu pertsianak ondo itxita, eta aina aldala berri hermetiko itako dana iluna geratzen dana. Eta hori garrantzitsua da. Eta garai bateko egurrezko hauek bihotza zeukin erdin? Horrek bihotzan plastilina, semiari kendu plastilina, pop! Jarriko nioke eta listo, ozinta amerikana. Hemen espezia pixkat, sartaia oli hori gabe, zezer gabe, egurra eman diot, eta hemen oin usaila altzatuko zaigu. Espezia guztiak komeni da, noizean behin holan pixkat tostatzea, ero olako txigortu bat ematea, eta horrekin, usaiak eta atako izkiu eta saporiak eta altzatu. Eta hemen, arroza, perfectoa, listo. Bai ingo didana, gero, ja behin txigortu zaigola, olio tanta bat gustatu zaigu. Zer, olioa beti eman iten du. Eta olioa hon bat da, eta inu gara zoi. Orduen. Jake, eta txiki bat, eta hau, oinarrean jugu da. Eta hemen daukau, gaur ingo duna, afaltzeko, haien, plater osoan, ez? Bai. Pixkat, hori bai, gero kontuz, Zergatik? Kardamomo galeak eta agora esartzen. Ze gero, honek iskino batean utzi eta listo. Labekoai, minutu batzu falta zeizkio. Ointxe bukatzen du. Platerian poli-poli jarri eta odan azpio. Gure arrazori azken ikutu... Exotikoa. Exotikoa, usaintzua, berezia, freskoa, ze gehiago kurritzen zaizu. Bertan, zer ez. Jateko guakin, jaione. Bai. Erakutzi nola geratu zaizken gure sasitxea erritxuletak. Gustatzen zaigu hemen itzaitea. Ba, ikustazu, Garun zatiak. Garun pusketak. Bai. Bueno, hau gure etxean beti gustatzen da, arrozakin, beti bai ero bai gaztelutxo bat hori inbar da. Eta honek eman gukingo dugu, jarriko dugu. Gero gure azalorea bertan helduta, ero arroza, zapaldu pixkat. Eta esan dakoa, plater sakon bat, pixkat, oinarrian. Saltza, pikante aldera doa saltza, pixka pikantea da, Gero. Ui. Jarki. Jak, eta bukatzeko. Zemateko goza duko berorrenak. Hori, baldinetan nola jartzezun gandorra emango du, ez? Hola. Bale. Gaur egun existitzei gandorrako handiken? Horrazkeran? Egon da, durengun bat hau punki bat, erabaten dula gandorra. Bai. Azalore kurruzkaria, kurri saltza eta basmati arrozarekin. Harrapasak txiribiton.
Bueno, bai, afaltzeko olako platera osoa izan litzek, ez da? Noski baietz. Eta aste-asteko zeirutzen zaizu. Ona. Bai? Bai, bikaina. Probatu, aurrena probatu. Bello, azalbera bera bakarriko lan. Zoragarria, ze. Azkenean, holan, kurruskari geratzen den dana, fritoak izango bazien moduan. Hori batek esaten zuen bezala, arrakasta ziurtatuta. Bai. Bueno, oso ona da, pikanti xamar, baina oso ona da. Pikante puntua beti ondo da, bai. Bueno, honekin, astelena tope hasi dugu, bihar txorien hemen jarraituko beti bezala. Zu bitartean, posi bizi, eta... Muixu barri.